Atzera kontaketak aurrera darrai. Ordu batzuk bezerik ez dira geratzen Tolosak eztanda egiteko. Aurtengo inauterietarako ordea Tolosako udalak arau berezi batzuk ezarri ditu karrozen eta konpartsen eta txarangen arteko erlazioa ona izan dadin. Gu kalera irten gara jendeak arau horien inguruan duen iritzia jakiteko asmoz. Hona hemen bildu duguna. Tolosarrak izan da, pentsatzet zuek inauterizalek izango zatela bai edo bai. Bai, asko gustatzen zaigu izan, bai. Ni gero eta gutxi nahi batzuk egia esatea. Eski ez dakit nola esplikau nola gustatzen zizkiten, ni txaranga bat aitzeta japanoa. Justo ni ez, txiki-txikitatik eskiatzea jute nintzen da, orduan ez dauketa arroi sartuta. Bai, inauterizalek. Izan gea. Inauterizalek, baitare. Noski bai ez? Egia esan, gaina guain kanpo honi bilinez, eta iritsi eta aurreneko hau zein inauteriek, hasi que bai. Tolosako udalak arau berri batzuk jarri ditu, zarata gehiegi izaten dela, dezibelio kopuruan mugatzea, musikare bai pixkat jeistea, ez dakit iruditzen zaizuen arau guzti horiek. Bai, berez, karrozan arteko musika eta hola, iruditzen zait igual gehiegi bezala, baina trianguloen karrozak ez jartzeakin horrekinena oso ados. Azkenen hor da jende kopuru gehiena biltzeana eta hor sortzea giro bena. Azkenen sartze bali maztea karrozan rutan, tokatu altzaizu tokatu kiston urruti eta horrez dago giroa. Goi oso ondo iruditzen dugu, ze gaina gukin behar duen konpartsak musika gabe, ez ezer gabe atea behar dugu. Txarangak errespetatu behela iruditzen zait. Azkenen ez da arau gehi jartzea, baina batzuk jartzea, esatezunan bizikidetza minimo deukitzeko ondo gola. Nei iruditzen zait isildin beharko luketela txaranga pasatzean. Niretzako karrotzai gabe karnabalain leike, txarangai gabe ezin leike karnabalain. Inauterin xarma hori galtzen. Azkenen nahi dute dena regulatu, dena izan behar du arau batzutan, eta inauterik azkenen hori da 5 egun arauak pixkat aldezuztea. Ez da erresa izango hori aurrea ematea. Egia da, denak ondo pasatzea teatzen gara, baina ja pixkat pasata zeon, ja soinun neurri hori, orduan pixkat arautzea ondo deritzat. Zaila zait, hortaz iritzi bat izatea, zaila zait. Zego iruditzen inor molestatzeko modu jartzen degunikan, eta txarangak eta pasatzen badia errespetatze dugu. Ondo dago, denen gustoko zerbait eta den moduko zerbait antolatzen saiatzea. Jakin behar dela, noiz utzi behar den aldamenekoai lana egiten. Bi musika batea eta oso altu jartzen baituzu ez batantzat ez bestentzako. Inauteri zaratatsuak dira eta zaratatsuak izan behar dute. Arauak jartzea ondo da, baina gero zaila da errespetatzea egunen bertan. Musika jaitsi behar dela, ez da izte, beti karroza paretzen, baina gutxitan meretzea, ez da bire nik uste gauza basikoa, ez? Hainbeste arau jartzeare bai, inauterintzako ez dakit. Egia da arazo badagoela musikakin da zerbaitin behar dela, orduan, zeinan soluzio dela ez dakit. Eta gero, trianguloan bertan, konparsek zuzeneko musika joarko dutela, hori da beste arauetako bat. Ez dakit hori falta motatzen dezun azkeneko urtetan, edo beharrezkoa dan, edo? Zuzeneko musika, grabazio bat ezin da jarri, izan behar du musikarikin. Bueno, politia bai, guain. Asko mugatzen duzu parte hartu dezaken jendea, ez dakit, aber nola teatzen dan. Nik uste gauza batzu diela zenak agintzen ditunak, ez udaletxiak agindu behar ditunak. Musika baino gehiago, ni nago gehiago gauzak egitea. Zinduna izan da, fiestodromo bat ez da edo zein alkohol, graduazio altukin eta pilarsela gran borratxera. Musika direkton izatea, zuzenen izatea, baina gokoi ez daki egiten. Zaila dela araudia errespetatu araztea. Nien hau gehiagiz ez denan alde, orduan nik ez dakazuteko asmoik ez da, hasi que... Baina egia da, beldurra pasatzen dutela, egunen baten eroingoa eta hemen katastrofe bat gertauko. Gure ikuspuntu digan, aldan jende gehiena sartzen, bai, pixka responsabilidade minimo deukitzeare komenia beste aldetik anaz. Gure hobenetza balin bada, hobeto kentzea sarrerak guri protegitze bai gue. Egia ere bai, segurtasun aldetik, gero entzutit jan gauzak entzun da abalantxako eta horako gauzak, limitea jarri bat zula. Zezen plaza haunditu eta aforo haunditu edo berritu eta hori ondo jarri azkenen. Hoi izan da, xarma Tolosako inauterina, iritsi zen plaza, txaranga egin sartzen ez, dantza pixka ditet, eta atea egiten ez. Erabaki hori hartu duenako, zerbaitetik izango ez da. Pentsatet, ondo pentsatuta ongo gala, baina azkenen pixkaten murrizte izu. Kanpon gelditzen adantzat, txarra, baina, segurtasunakola eskatzen badu, eskatzen du. Benetan behar da, inbeste seguraski udalak gainez goitik etorri zaion zerbait dela, Eusko Jaurlaritzatik edo olako zerbait. Baina azkenen ebai kontuatu behar du, hainbeste legea, hainbeste normatiba, hainbeste zea, zezenak ebai galtzen jungo,
Ikusten duzuen bezala, inauteriak bizitzeko modu asko daude, eta udalak ezarritako arauen inguruan askotarikoak dira iritziak. Aurrerago ikusiko da karrozen, konparsen eta txaranganen arteko elkarbizitza posible den ala ez. Bien bitartean, mozorroak prestatu eta gozatu inauteriak.